oso proiektu polita iruditzen zait. Itz idatzia eta ilustrazioa elkartzen duten edozein proiektu da nik egin nahi dudana. Beste lan egiteko forma bat. Ez da bakarrik berri bat ilustratzea, baizik eta gero eramangarri izango den kamiseta bat sortzea horrekin. Nire interpretazio bat emango dut. Eta gainera ez da oso ezberdina, diseinuko beste proiektuetatik ez da asko ezberdintzen. Azkenean logo bat eskatzen dizutenean, ba, moldatu behar zara baita ere gai batera edo enpresa batera edo esparru batera. Hori ikusten dut erronka, batez ere, zen aktualitatearen gaiak azken finean edozein izan daitezke ez. Eta bolita iruditzen zaite bai gure ikuspuntua izango dela, errepresentatu egingo deguna zen. Aktualitatea polita edo latzagoa izan daiteke ez, baina beti egongo da gure esku horri zer ikuspuntutik so egitea. Honek badu askatasun puntu hori ez, eta oso, bueno, zigilu pertsonala ere jartzeko aukera ez. Eta beti erronka bada, ze bueno, ba, elastikoek edo kamisetek edo t-shirtek badute ba beste ukigarritasun bat, ez daukana ba, paperak edo posterrak edo eta gainera soinean eramaten dira, ez? Eta horrek beste bizi bat ematen dio irudiari.